Dezazpi produkzioak aurkezten du Infinitua. Egunon guztioi eta ongietorri Dezazpi taldearen beste bideo tutorial batera. Gaurko honetan ekarri dizuegun gaia zientzia arloan hainbeste entzuten den infinituarena da. Eta tira, ikus dezakezuen bezala, eguneroko bizitzan pila bat azaltzen zaigun fenomenoa izan daiteke. Beraz, gomendatzen dizuegu bukara arte geratzea, gaurko oso interesgarria izango baita. Jakin beharra daukagu lehenik eta behin zein den infinituaren esanahia. Bukararik edo limiterik ez duen zerbait da. Esate baterako, zenbaki arrunten segida konsideratzen badugu, bat bi hiru eta bar, berala ikus dezakegu ez dela inoiz bukatzen. Hau da, ez duela limiterik. Beraz, kontzeptu bat irazteko sortu zen bere garaian, eta ondoren gehiago sakonduko dugu, infinituaren ikurra. Nolabait zortietzan bat bezala identifikatzen duguna. Zenbaki edo ikur misteriotxo asko erabiltzen badugu ere, gaurko honetan gehiago sakonduko dugu. Goazen hastera. Lehenik, azaldu ditzagun laburki infinituaren zeinua ezarri aurretik matematikaren munduan zeuden aurrekari historikoak. Pixka bat kokatu gaitezen. Idatzizko lehen ideia, Anaximander filosofo presokardiko greziarrak Kristo aurreko 550 urte inguruan idatzi zuen. Bertan, apeiron hitza erabili zuen, honek bornatu gabe, mugagabe edo infinitu esan nahi zuelarik. Geroago, Aristotelesek infinituaren existentzia ukatu zuen. Bere esanetan ezinezkoa baitzen gauza infinitu bat existitzea. Honek hainbat paradoxa sortuko baitzituen. Esan dezakegu orokorrean antzinako greziarrek beldurra ziotela infinituaren kontzeptuari. Bestalde, garai berean antzinako indiarrek ere infinituaren kontzeptua ezagutzen zuten. 3 multzotan banatzen zituzten zenbakiak, zenbagarri, zenbakaitz eta infinituak. Are gehiago, infinituen barruan ere desberdintzen zituzten, ia infinituak, guztiz infinituak eta infinituki infinituak. Beraz, infinituaren kontzeptuaren berri zutela argi geratzen da. Hala ere, ez batzuk ez da besteek ere ez zuten infinituaren kontzeptua formalki definitu, kontzeptu filosofiko bat baizik. Jakin nahi badugu infinituaren zeinuan ondik datorren, aro modernora jo beharko dugu, orain nire kideak azalduko dizuen bezala. Orain, ikurraren zergaitia azalduko dugu. Horretarako 1655 urtera jo beharra daukagu. Urte hartan, John Wallis, filologo eta matematikari ingelesak, lan batean infinituaren ikurra lehenengo aldiz ezarri zuen. Garai hartan, ikurrura alkimiarekin eta erlijioarekin erlazionatuta bazegoen ere, gaur egun oraindik argi ez dagoen misterio bat da. Ikur zehatz hau bere lanean ezartzearen zergaitia. Beraz, horren harira bi teoria garrantzitsu sortu dira. Lehenak, antzinako Greziako uroboros sinbolotik datorrela dio. Bere izatzari hortzaka egiten dion dragoi bat sinbolizatuz. Sinbolo honek erakutsi nahi duena da, bizitza ziklo bukagabe bat dela. Lineala ez bada ere. Bigarrenak berriz, hain ezaguna den matematikari Bernoullik aurkitu zuen lemniskata baten antza duela esaten da. Greziarrez lazo esan nahi du, eta irudian argi ikusten den bezala, gaur egungo infinitu ikurraren antza handia du. Kasu honetan, esanahia erlijiosoagoa litzateke. Izan ere, lemniskataren alde batek infernua eta besteak zerua simbolizatuko lituzke. Beno, eta amaitzeko gai pixka bat teorikoago batera joko dugu, eta infinituaren propietate eta erabilera garrantzitsuenak azalduko ditugu. Lehen, modu informalean definitu badugu ere, hauxe da infinituaren definizio formala. Zenbaki errealen multzoko goi muga da, eta jendeak zenbaki bat dela uste badu ere, hau ez da zuzena. Ondorengo taulan ikusi ditzakezue infinituaren propietate ezagunenak, batxilergoko mailetan azalduko zaizkizuenak gehien bat. Aipagarrienak esaterako zeroaren zatiketenak dira. Izan ere, askok indeterminazioetara eramaten gaituzte, baina tira, hau beste kontu bat da eta hurrengorako utziko dugu. Dakigunez, infinitua matematikako arlo desberdinetan erabiltzen da, hala nola, algebran eta kalkuloan. Dagoeneko, zientzia arloko graduren bat egiten bazabiltzate, jakingo duzue dimentsioaren kontzeptua. Baita, kalkuluan hain ezaguna diren integral propio, serie eta limiteak ere. Honekin erakutsi nahi duguna da, infinitua oso tresna boteretsua izan daitekeela matematikan. Hasiera batean, ebaztezinak diruditen problemak ebazteko erraztasuna ematen baitu. Beno honekin amaitutzat emango dugu gorko tutoriala. Beti bezala espero dugu zerbaitetarako balio izan dizuela azalpenak,
Eta gogoratu joan aurretik, bideoari gustoko ematea eta dagoeneko arpideuta ez bazaudete, mesedez egitea, asko laguntzen bai gaituzue bideo berriak ateratzen. Mila esker eta hurrengora arte.